Nik lehenik eta behin nahi nukena da eskerrak ematea, hain zuzen ere, Getxoko udalari laguntzen dieten guztiei eta azken batean ekimena aurrera jateko, kasu honetan BBK eta Aldundiak azpimarratu. Aldundia beti gurekin dago Getxok eskaintzen duen eskaintza kulturala laguntzeko eta aurrera botatzeko eta BBK ere, beraz, alde batetik eskerrak ematea. Eta bestaldetik azpimarratzea denok dakigun moduan urtean zehar Getxok eskaintzen duen eskaintza kultural zabal horren barruan nolabait azaroa komikiari lotuta dagola. Azken batean azaroan egiten dugun komiki azoka baita nolabait Getxok hain gaztea, transgresorea eta sortzailea den generoren aldeko apusturik garbiena edo apusturik potentena dudarik gabe. Azpimarratzea aurten ere komikiaren azoka potentea atorrela, indartsua atorrela, hor daude datuak, 60 estan egongo dira bertan komikiaren mundu horretan eskaintzen den eskaintza guztia ezagutzeko eta bere kasuan ere nahi duguna erosteko. Eta bestaldetik ere badagola berriz urteetan eskaintzen duen programazio zabal hori, kalitatezko programazio zabal hori, hain zuzen ere etorriko dira egile importanteak, prestigiodunak, egongo dira ere urtero egiten ditugun omenaldiak, erakusketak, nobedadeen aurkezpenak, txarrak eta mahainguruak, azken batean urtez-urtez garatzen dugun programazio zabal eta erakargarri hori. Eta azkenean aipamen txiki bat ere manga komikiari, ez da, hain zuzen ere nolabait ikusita fenomeno honen daukan nortasun berezia eta protagonismoa aurten ere, bere momentuan egin genuen bezala, ze bere momentua manga komik honek bazeukan bere esparru berezia Romon. Kasu honetan edukiko du ditu data bereziak, hain zuzenen abenduaren bat eta bian, eta bere gune berezia, eta beraz hor badago beste nobedade bat. Aurrik urtean 23.000 pertsona hurbildu ziren, azoka honekin gozatzeko, honetaz gozatzeko, eta hori nik uste eta adierazgarria dela, ez da zerbait adierazten du datu hori. Eta beraz nik amaitu nuke animatuz jende guztiari Getxora hurbiltzeko, oso errez deko denok hain zuzen ere metroz hurbildu gaitezkelako aretako plaza horretara eta beraz azokara. Eta gozatzeko azken batean komikiak eskaintzen duen guztiaz. Ez da nik uste nahiko itxekia dela Getxora hurbiltzeko data hauetan, azaroaren azken asteburu horietan, eta guzti horrekin gozatzeko.